Fundazioak egin duen fitxaje berria eta bien artean mundua, sarea eta beste guztia gurea egingo dugu. Bai, zue gurekin egoteko prest? Perfecto! Tira ba, aurrera! Berez erraminta hau, bueno, gure imazde zera, sekzioko emaitza bada, berez guain dela urte asko betizu egiten genuen garaian, bueno, ikusi genuen bagenuela beharra nola baite gure pertsonaia zan betizua ura beharra zeukan nola baite ikuslekin hitzeiteko, ez, bueno, zuzenean eta momentuan. Eta horregatik sortu genuen, ba, bueno, denbora errealen dabilen panpin bat edo animaziozko irudeko marrazki, ezta. Kasu honetan hau da prototipoa animatik eta pixka bat ba, bueno, ikusten duzuenez bi tramankulu behar ditu, ez? Bat alde batetik ahoa mugitu araziko duena mikroa da. Mikroak egiten duena da nire bokalak jaso eta ordenadoreak egiten ditu bokal horiek mugimendu bihurtu, ez? Orduan beak nik a esaten badut, beak ere a esaten du. Eta gero bestaldetik mugimendua gorputzara mugitzeko, ba, badu, bueno, pixkat, ba, joystick bat, ez? Edo zein ordenadore joko, PlayStation edo dena delako duen joystick moduko bada, eta bertan bueno, jarri ditzazkegu nahi ditugun mugimendu guztiak. Guk honek baditu batzuk programatuta, eta nik botoiak sakatu ala, ba, behak iten ditu mugimendu horiek, ezta? Baina mugimendu horiek aldez aurretik erabaki daitezke ditzakegu zeintzuk izan, eta horren arabera, ba, mugitu erazik. Bai, bai, azkenen ahotsa bea bakarrik ikusten duzunez nik ez dago ezer egin. Oraintxe pixkat urruti daukat, berez bueno, aurikularra jarritu dauke, orduan mikroa gertuko hongo ditzake eta bertu hobeto jarraituko lidak, ezta? Baina erreixa da, beak iten guztia, eta bestea, ba, bueno, azkenen ordenadore baten jolastu duen edo nork badaki mugimenduak zeitzun ikasten diela, ezta? Eta, bueno, hemen ikusten duzuenez, hau, nik hemen hau manejatzen dut, eta berez, idea da, jendearekin momentuan harremana izateko, ba, egiten dugu, ba, pixka bat, kamara bajarri, beste jendea egongo dan lekuan, ez? Oraintxe bilera bat egon da hemen, hemen egon dira pixka bat gonbidatuak, eta horiekin hitz egin dugu animateken bitartez. Iepa, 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 ni barritxu naiz Azkue Fundazioak egin duen fitxaje berria, bai! Aurten gure helburuetariko bat interpretazio zentroa pizkat berriztea zen eta nahi genuen holan zeozer nahiko ba impactantea ba edukitzea batez be umeak heltzen direnean ba lehenengo momentuan edukitzeko ba harreta erakartzen duen zera ba errekurtso bat. Baldeuko enpresarekin hitz egin genuen eta beraiek proposatu ziguten ba horrelako animatik bat sortzea guretzako, ba, guk erabakitako arroparekin, testuekin, eta guk gainera gure partetik ba, erabili daikegun rekurtsoa, eta oso ideia ona iruditu zitzaigun, eta otsailetik aurrera interpretazio zentrora datozen bizitek ba, ikusteko aukera izango dute. Iepa, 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 kaixo, ni nor naizen, ni animatik naiz, zuen lagun berria Azkue Fundazioaren izenean, aurten gabonak oso oriondu dizkizuena. Kaixo, Angerine, kaixo, Amaia, zer moduz? Kaixo, Barritxu, zelan. Zabar ondo? Oso ondo. Opari asko? Bai, oso onak izan gara. Bosko naiz, niri ere opari pila ekarri dizkiz. Gabonetako agurra berarekin egin du. Bideotxo bat egin genuen, Barritxuren aurkezpena egiten eta nolabait zein helburu beteko lukeen azaltzen eta gure gabonagurra hori izan da. Newsletter moduan bialdu izan dugun postal horietako bat eta newsletter horretatik bideoa ikusteko aukera zegoen. Animatika bi modutara erabili daiteke.
grabatuta utzi daitezke pildoratxo batzu bideo moduan, orduan hasiera baten hori egingo genuke, hau ondo erabiltzeko ba, denbora beharko dugulako. Orduan hasiera baten utziko genuke bideotxo batzuk prestatuta, ba, umei harrera egiteko eta saltzeko zer den interpretazio zentroa eta zer ikusiko duten, eta etorkizunera begira ba, gustatuko litzaiguke ba, animatika elkarrera eragilea izatea ba, bizitekin, eta umeekin hitz egitea, galdetzea, umeek beraiekin hitz egitea, eta hori gustatuko litzaiguke, baina hasiera baten erabiliko genuke ba, bideotxo bezala. Ba, zer berri? Etorri gara mesedetxo bat eskatzera. Mesedetxo bat, niri? Bai. Bai. Gogoratzen ja, zara Gabon agurre egiten lagundu zenigula? Claro, nola aztu? Eta berriro laguntzerik? Berriro laguntzerik, tira ez daki... Proiektu polita da, oso egitasmo polita da. Umeekin egoteko, Euskararen etxean egoteko, Euskararekin ba erlazioa duen interpretazio bat egoteko. Eta ni, hane hon beharko nuke? Bai, zuk badakizu Euskarak badaukala Euskara interpretazio zentroa? Jo, hori zora garria izango litzateke ni antzuekin, angerinarekin eta maiarekin. Zora garri. Ba, haundiena izango litzateke harrera. Momentu honetan etortzen direnean bi begirale ditugu harrera lanak egiten, eta gero bizitan gida moduan lan egiten dutenak, baina harrera bai daukagula pizkat ba, hasiera baten planteatuta zegoen moduan. Leku batetik sartu behar da bizitara, eta guk nahiko genuke beste leku batetik sartzea bizitara ba, ikusentzunezko gela batera, bideo bat ikusteko Euskararen inguruan, eta bideo horren aurkezpena eta Euskararen etxearen aurkezpena ba, animatikak egingo duke. Baina galderatxo batzu dauzkat, zer egin beharko nuke nikan? Bueno, umei lagundu, harrera eman, interpretazio zentroan, eta bizita egiten duten bitartean, ba, edukiak azaltzen edo azaltzen lagundu, jarduerak proposatu, oso, ondo. Euskara sustatzeko animatu, bai, prezaude? Idea bikaina da. Etorkizunera begira ere, planteatzen ari garen eduki aldaketaren egitasmoa handiaren barruan, Barritxuk bera izango da ikastetxeei ariketak eta jarduerak proposatuko dizkiena beraien ikastetxean egiteko ere eta bizita ez geratzeko bakarrik txango bat moduan. Eta hori Bilbon dago, ez da Saninazio oker espanago? Bai. Bueno, ba... Metros etor zaitezke? Bueno, okay, esan nizarean bidez egiltzen ez batetik bestera, baina bai, iritsiko nintzateke. Baina tira, nik gauza batzuk eskatu beharko nituzke, ni... artista jendeak, ba, gauzak eskatu egiten ditu. Nik beharko nuke kamerino handi bat, frutaz beteta, la rosa gorria goizero, eta ez dakit. Bai, aukera gehien ematen duen baliabidea edo da hori zuzenean erabiltzeko aukera dagola, umeekin edo gazteekin edo etortzen direnekin interaktuazio hori bilatzeko modua badagola, eta erakargarria dela eta harritu egiten duela, hasiera baten, ez duzulako espero horrelakorik, eta nolabait oso dinamikoa dela. Eta beste ekimen edo ekitaldi zuzeneko ekitaldi batzutan erabiltzeko ere aukera dago. Tira, gorputza hau zer uste duzu, bai, zearekin mantentzen dela? Bueno, ba, itxe egingo dugu orduan, adosteko. Noiztik aurrera? Ba, otxaietik aurrera, ziurrenik. Otxaietik aurrera, katu ide, deitzetzai horri, batak zuen? Bai, astelenetik barikura egon behar duzu. Barikua, ostirala, hori bere badakik. Oso, ondo, ondo. Eta asteburuak jai, ez da? Bai, asteburuak jai. Momentuz bai. Eh? Bai, momentuz, itxe egingo dugu. Bueno, ondo da. Baina hori, bai, arropa aldatzea eskatuko dizugu, eh? Arropa berria? Bai, arropa berria. Nola joan dituzu, eni nire sastrearekin itxein godu? Bai, pentsatuko dugu, modelo txo bat jarriko dizugu. Oso ondo, ba, nigatik, perfecto. Bale, ba, bueno, eskerrik asko. Amaia. Bueno. Txintxo ibili. Zuere bai? Oso ondo. Agur. Agur. Txikusiko gara. Bai. Agur. Adiós. Agur.